Bilduk positiboki ikusten du Febe eta Zorrotzako bizilagunen artean egondako bilera, baina zuhurtziaz jasotzen dugu Febek egindako proposamena. Gogoratu behar dugu, Zorrotzako bizilagunek aspalditik daukatela aldarrikapen hau bere baitan, eta momentu hauek beiz izan dituztela baita ere beste garai batzuetan. Espero dugu, honako honetan behin betiko plangintza hau abiatzea eta Zorrotzako bizilagunek trenbidea lurperatuta izateko aukera errealitate bat bilakatzea.